Greba egun bateratua dute gaur Gasteizko Mercedes-Benzen. Langile batzordea zarituta dago, baina gaur lanuzte egiteko deialdi bateratua egin dute. Eta aurreko greba egunetan bezala sekulako arrakasta izan du. Sindikatuen arabera langileen 95% ez da lantegira joan. Goizean goizetik piketeak egin dituzte lantegiaren sarreran, baina ez da istilurik izan. Lan malgutasunaren ordez soldata igoera izan dute gaur aldarrikapen nagusi, puntu horretan bat baitato sindikatu guztiak. Bada Mercedeseko lan gatazkaren erdian, Arabako metalaren sektoreko 20.000 langile daude gaurko grebara deituta ere. Horrela, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako fabrikarik handienaren aldarrikapenek sektoreko hitzarmen probintziaren aldeko aldarriekin bat egin dute. Gabon guztioi, Arabako langile borroka une historikoa bizitzen ari da. Arabako metalezko eta Mercedeseko beharginak batu dira, Bilbo plazatik atera den manifestazioan Gasteizen. Jarraipen handia izan du eta zeari lan hitzarmen berria eskatzen diote. Eta aipatu bezala inflexio puntu baten gaude, eta geroz eta jende gehiago animatzen ari da grebetara, izan ere 20 urte eramatzagu hitzarmenik gabe, eta jendea esnatzen ari da, jendeak badaki KPI-a lortzeko borrokatu behar dela, eta hitzarmen duin bat lortzeko borrokatu behar dela. Eta gainera Bizkaian ere hasi dira, beraz, uste dugu horrekin guztiarekin indarrak edukiko ditugula zehari izateko, ustaiak 8 daukagu datorren bilera, mugitu behar dela, bai ala. Posi gaude, ekoizpena berriro gelditu dugulako, eta langileok enpresa izan diogulako nahikoa dela eta benetan negoziatu behar da eta ez orain arte egin duena inposaketa bat egin ez ere negoziatu gabe. Argi dago inbertsioa importantea dela, baina importantea dira bai langileon baldintzak. Baldintza horiek lortzeko eskatzen duguna jakiteko lehendakariak eta politikariak gutxienez gurekin bildu beharko ziren, jakiteko ze eskatzen dugun eta zeintzuk diren gure aldarriak. Orain arte politikari guztiek hitz egin dute enpresak esan dutenagatik eta bakarrik inbertsioagatik, eta askotan esan dugun moduan ezin da izan 21. mendeko fabrika bat montatzea 19. mendeko lan baldintzekin. Eta Araban soilik ez, metalak badu borrokarako beste lurralde bat hartuta gaur, Bizkaia. Grebalarien piketeak goizean goizetik aritu dira, hitzarmena eskatzeko metalaren grebaren bigarren egunean. Istiluak izan dira eta polizia grebalarien kontra oldartu da, Iurretako Arrandiagi industrialdean pertsona bat atzidotu du ertzaintzak. Bestelakoan goizean goizetik abiatu da Irungo alardea. Urte luzez eztabaidatua izan da herria bitan banatuz. Gaurkoan giro lasaia sumatu da, dena den, udalaren erantzunik jaso gabe antolatu dute alarde parekidea. Eta alkateak harrera alarde tradizionali bakarrik egin dio. Izan da oso gogorra, izan da. Orain askoz lasaiago dago, hala ere, ez da, batere normala bizitzen duguna Irunen, Ondarribin ere. Ez da batere normala. Haiek baztertzen gaitu. Zen garaia hori zela pasada bat. Horroroz bai. Minoria bat bezala aguantatu egin behar genuen. Gainera gure helburua oso argi geneukan. Orduan hori lortzeko egon behar ginen. Eta benetan, jende asko sufritu du.
hemen egiten dira bi alarde. Eta udaletxeak ez dauka alarderik, ez dauka. Ez gurekin, ez besteekin, bestea da pribatua. Beraz, triste da, ez? Bestaletik, SATSE, ELA, LAB, Comisiones Obreras, UGT eta SK sindikatuek planto egin diote berriro Osakidetzako zuzendaritzari eta ez dira ostegun honetan aurreikusitako mahai sektorialean izeri. Izan ere, salatu dutenez, irailaren 27an Osakidetzari helarazitako egiturazko arazo larriak konpontzeko jorratu nahi zituzten gaietako bat ere ez da osasun sailaren deiaritako behin betiko gai zerrendan sartu. Ester Saavedra, ELAko Osakidetzako bozeramailea. Guk ez dugu uste deskonexiorik dagoenik, benetan honen atzean dagoena da, benetako errealitatea eskutatzeko ahalegin bat. Orduan Eusko Jaurlaritzatik beti saltzen digute kudeatzaile onak diala, eta askotan eman izan diguten irudia da Osakidetzaren kalitatea bikaina dela. Gu aspaldi gabiltza desegitea salatzen, pasatzen ari dena salatzen, eta gainera ikusten dugu, garai batean Eusko Jaurlaritzaren ustetan gu ginean hori salatzen gendun bakarrak, baina uste dugu momentu honetan gizartean dagoela, gizarteak ikusten dula eta argi dagoela ze pasatzen ari da. Eta jaiez, Iruñeko Peinek 2022ko Sanferminetarako pankartak aurkeztu dituzte gaur goizean egindako prentsaurrekoan. Aiaraldeko Euskalgintzaren Kontseiluak hautagai euskaldunak eskatu dizkie alderdiei. Udal hauteskundeetarako zerrendei puntuazioa jarriko die iragarri du Kontseiluak. Hautagai euskaldunen konpurua irizpidetzat hartuta. Alkate gai elebakarra dutenek ez dute gainituko ebaluazioa. Ariketa hori gainera eskualdetara zabaltzerako deia egin dute. Aurrera pausoak nahi ditugu euskararen normalkuntzan. Hizkuntz eskubideak udaletan bermatzea nahi dugu. Horregatik, ezinbestean, hautagai euskaldunak nahi ditugu. Guztion bultzada behar dugu euskarak aurrera egin dezan. Euskaldunok aurrera egin dezagun. Euskara aktibatu. Beharrezkoa deritzogu hauteskunde zerrenda publiko egitean, hautagai bakoitzaren informazioarekin batera pertsona hori euskalduna edo euskaldun hartzailea den adieraztea. Transparentzia ariketa bat izateaz gain, herritarrok bozka eskubidea ahalik eta informazio osatuenarekin gauzatu dezagun ezinbestekoa da. Informazio hori eskaintzen duten zerrendak modu positiboan baloratuko ditugu publikoki. Euskaldun kopuruaren gainetik, informazioa emate hutsak euskarari balioa eta garrantzia ematea baita. Pirinioetako bidearen hasiera Jaskibel mendia Gipuzkoan gure esku uztailaren 22ko andautako ekimenean hasiko da. Hala Iraun gailur baino gehiagoko argi lerroaren abiapuntua izango da mendi Gipuzkoarra. Pirinioetako bidearen gailurretako eta aireko irudi ikusgarriak eta ekitaldi politikoa zuzenean eskainiko da 11 telebistan gaueko 9:00 gaueko 10:00 zuzenean Ana Irurgetagoiena eta Maider Galardi kazetariek gidatuta. Nazioarteko komunitateari bidaltzen digun mezu hori dela garrantzitsua. Lehenengo aldiz, Euskaldun eta Katalanok elkar hartuta bidaliko dugu mezu hori. Bi herri gaudela hemen libre izan nahi dugunak eta gure ahotsa entzun eta errespetatu dadin eskatzen dugula. Aste honetan bertan, Eskoziak iragarri duenean, baduela plan bat eta 2023ko urriaren 19an bigarren autodeterminazio erreferenduma egingo duela. Uste dugu
gu ere badatorren olatu berri horretara igo behar gerala, ez gaituela olatuak hondartzan harrapatu behar, itsasoan harrapatu behar gaituela, igerian harrapatu behar gaituela, lanean, eta horretarako katalanen eskutik bidea egiteko garaia da, eta horretaragoaz larun batean gai horretara. Milako hilketak salatu dituzte EAJak, EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosuk. Eusko Legebiltzarreko 3 alderdi horiek adierazpen bateratua egin dute Milako hilketak gaitzetsi eta Pedro Sánchezen hitzak argudiatzeko. Gure atsekabea eta salaketa irmoa adierazten dugu joan den ekainaren 25ean Melillako mugan gertatukakoengatik eta elkartasun osoa adierazten diegu poliziaren jardun basatiaren ondorioz hildako edo zauritako Saharaz hegoaldeko pertsonen familiei. 5. Eskatzen dugu legezko bide seguruak ezartzea, migratzaile guztien duintasuna eta giza eskubideekiko errespetua bermatzeko. Dugu giza eskubideetan oinarritutako migrazio politikak bultzatzea, eskuin muturreko ideologiek bultzatutako diskurtso xenofoboen eta praktika autoritarioen aurrean. Eta albistegiari agure izateko beste kontu bat, etxeko kontuak gainera. Koldo Otamendi musika zuzenean saieko aurkezlea Burutik izeneko taldearekin izan da asteon. Duela 6 urte sortu zen taldea eta 15 segundo izeneko diska kaleratu dute duela gitzi. Eta lanaren nondik norakoen berri izateko zita dugu gaur gauean pantailaren aurrean. Jarraian aurrapen txiki batekin agurtuko zaituztegu. Besterik ez uraletik, gogoratu une oro aurkituko gaituzuela zuzenean ala nahieran 11.eus atarian. Ondo izan eta asteburuan. Hau, Arturo Campion euskaltegia dugu, 1978tik gaude egoitza hauetan, baina euskaltegia bera lehenago sortu zen, 1971-1972 ikasturtean bere estatutuekin eta garaiko aukera legalekin entitate juridikoa duen zerbait Euskal Herriko lehen biziko euskaltegietakoa. Orduan, hasi ginen ikertzen, eta ikusi honen ahotsak.eusek ikertzen zuela Euskararen inguruan, eta Euskal Herriko herri bakoitzean ze egoera zegoen, baina ikusi honen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Bai gure jakin-minatik, bai gure errealitate ezberdinetatik eta falta horretatik. Eta egunero legez eguneko elkarrizketari ate irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ester Saavedra, ELA sindikatuko ordezkaria Osakidetzan. Eguerdion. Eguerdion. Osakidetza desegiten